familia aitan partetik amintzat hemen, mutriko harra danak, eta hori, atxona moian, biztozoan beha itxasoan ibilitzakoa, eta nik uste hori, erresakin loturia kaula bintzat, bai. Ni amentsa zen nintzen, 8 urtenak anian. Eraite izan nion nahi noala apuntau, eta ize jakin gabe kirola itxik, orduan txasen nintzen apuntau eta hortxe. Hementxe hasi naiz ez da jolasten, eta naiz eta jendiei ez guztau frontoia bajoa dalako da estu dalako, nik uste niri ondo tortzatela, eta niri geixen guztien zaten frontoia da. Lehenengo txapelketie gugaz badera zirkuito honetan, mutrikuarra oia! Eramanekin hasi nintzanean partioa jokatzen, naiz eta oso emozionantea izan, gogorra izan zen, zen lehenengoko txapelketia izan zen telebistan horren beste pertsonan aurrian, eta mentalmente bai ekarri zian lan handi bat. Urte baino ez, zure handikoak izan egia partida hauek, egangoko txutaleko abeteta. Hori burue gora eta segi horrela. Eta nik uste partio horrek bain ziala pentsatzia zer nahi noan eta ze puntutan nahi noan nahi hau da zel burunakan. Bai, azkenean nik uste nire punto debilan dixena nire burua zala, erabaki noan gimnasioa hastia jouten, pixka fisiko bat arantzeko, eta gero bai psikologo deportibo bate bai, eta nik uste hori beste puntu bat izan dela, eta oan hori nagoela aurrera pausak ematen eta diferentzia pixkanaka igartzen hasi dela. Asko gustatu zaten lurrekin jokatzea, sentitze eta horrian dinamita bezala dela, ezin dugun geldik beti topatzeu errematzia, beti topatzeu eskumine bai oso ona daka indarre emateio, eta Gasteizen erakutsi zian konfiantzia sakala nirekin, kantxabarroan komunikazio oso ona sakaun. Sartu aire lur! Venga! Eta horrek konfiantzia eman ditz Bilboa beste pentsamendu batekin juteko, gogo geixokin eta nik uste isok ondo komunikatzen bagea aldola bikote gogor bat sortu. Arai nik uste momentuan daban atzelairik onena dela, eta arairi aurretxea beti izaten da gaitza. Nundo zen punto flojoa beste parejan, nunein bioen guk fuerte, eta batez ere hori komunikazioa lantzen eta estrategia hon bat planteago eta guk zelako egunak hau da kantxan fuerte erakutzi gure burua.